Arratsaldeon, Maialen Xabier eta ikusentzule guztiok bai eguraldiak lagunduta, gu ere Gipuzkoan gaude, baina Gipuzkoako kostaldera etorri gara, erakutsi dizuegu Leioan ere bai, Deba, Mutriku, Ondarru, Lekeitu, ez dakit zenbat leku erakutsi dizkizuegun, baina guk zentzu, momentu honetan Deban gaude, Hondartza geroagoko utziko dugu, eta momentu honetan Deban gaude, esan bezala, Alde Zaharrean. Maialen Xabier, zuek Deban ziur egon zaretela, baina Debako Alde Zaharra barrua Hondartza ez dena ezagutzen duzue? Bueno, ni izan naiz, egia da gutxitan izan naizela Debako erdialde hortan, baina izan naiz, bai. Bai, leku ederra da, Izaskun. Historia asko du horri honek, hori bai, baina beti entzun dugu Udatiarren herria dela. Guk dana jakin nahi dugu eta horretarako alkatearekin ez, baina alkate ordearekin bai ekin dugu topo. Itziargo Itziar, arratsaldeon. Kaixo, baita zuire, zemuz. Zemuz. Ondo, Bai. mentxe esan dizu bezala egualdia erra dago, eta pixkat aprobetxatzen. Bai, bazen gara uriak tregua bat emateko, ez? Bai, beharrare dago, baina goizia nola Petra xamarzeon, da bintzat arratzaldeko pixkat argitu du, eta gustora. Hori da. Itziar, eguraldi honak zer esan nahi du Deban, jendea ja etortzen hasiko dela? Nik uste ez ja udak ore ez asko falta, eta udatiarrak ja laizte hemen izango ja, situan. Udatiar asko dituzue herrian. Egisa esan Deba herri turistikoa baino, esango genuke igual dala Udatiarren herri bat, ez? Herri txikixa, lasaixa, historikoki ere urte asko dia jendia etortzen dela kanpotikan. Okerraz panago, antzina batean, Madriletik ere etortzen ziren uda pasatzera. Hori da. Etortzen ziren uda pasatzea, eta azkenean, pentsa, Madriletik anonaz ezberdintasun dagoan, ez? Hemen asko zela lasaixo, Hondartzare bai, mendirako aukerare bai, eta zentzu hortan, Madrildik gero gisa da, azkenengo urtetan, geixo, Deba barreneko herritatik eta kostakoak ez dian herritatikan jende asko tortzala. Segitzu horrek, ohitura hor. Zezuek hemen Deban, zenbat pertsona bizarete gutxi gora bera? Biztanlia guztira 5.500 bat, 5.000 piku, eta kaskoan bertan 4.000 pasatxo, eta gero, eremu zabala danez, Itziarren Itziarko eremuan 1.000 bat biztanle edo, baina 5.500 bat guztira bai. Hori, aipatu behar nizun, herria txikia da, baina zabaleran, azaleran, zenbateko azalera du gutxi gora bera? Ia 50 kilometro karratu. Oso ondisa da. Pixka geratatzea aia eta bezala, ez? Igual kaskoa nahiko txikixa, baina gero eremuz lurraldetasuna oso zabala. Mugaki da adibidez, zein herrirekin da, ikusi dugu Mutriku, Zumaia hor kostaletik, baina ziurre barrukaldetik ere egiten duela. Badia Zumaia zestua, gero Azpeiti ere puntun baten Azkoitiraino ere iristen da, Mendaro eta Mutriku. Barruraino, heltzea horriten du, karo, hemen kosta-kostan gaude, itxas mailan esateko, baina ja seituan gorutziten dut Azkoitin, hor Aikiola inguru hortan, Azkoitikin eta mugaitu bai. Udatiarrentzaleku ideala, Hondartza, mendia, guztia duzue, eta okerrez banago Doneiakoa bidea ere bai, Santiagoko bidea. Hori da, kostako bidea, mendikan pasatzen da, hain justu Zarautz Deba izaten da etapa bat, eta hor, iristen dira Elorrixa, Zumaia aldetikan Elorrixa, eta gero Itziarti pasa, eta Debara. Eta orduan hemen dago Erromesen aterpetxea baita ere, eta urrengo etapa izatea Deba Markina. Ikusi dugu, herrira aldu bezain pronto, fatxada haundi bat, surflari bat hor, surfare praktikatzen duzue herrian. Ni neu pertsonalki ez, baina jende asko. Badaude egongoia pare bat hiru surf eskola, eta guain justu udakirola ere martxan jartzen dan ekimen bada, eta gazte eta aur pila batek hartzo de parte. Itziar, bukatzeko, aipatu behar dugu, biharko gunean justo Debarren eguna izango zela, ezin duzu ospatu, baina ekintzaren bat ala beste baduzu, izatez, normalien izatea igandia berez Debarren eguna, baina ostiraletik astea, justu baitu, guantxe hemen izan klaustruan bandan zortziretan, bandan kontzertua, bihar arratsaldean 6etan baita beste kontzertua tengoa frontoian, beste talde batek antolatuta, goizian aurrentzako margoliaketare bai, eta herritarrekin zaiak zarete, Egia esan talde pila bat daude, kulturera pila bat, kirol talde pila bat, eta eskertzea, udalakin pixkat elkarlanean, saiatze gaurte osoko egitaragoa mantentzen, eta poza mateo egia esan. Itziar, eskerrik asko gurekin egotearen arratsalde honetan. Zeuei, hona etortzarren. Etorriko gara gehiago ere gustatu zaigu zuk egindako proposamena, baina momentuz, Maialen Xabier eta ikusentzule guztiok, hau da gure lehendabiziko geltokia Deban, hemen jarraituko dugu, eta gero Hondartzara goaz.
Eskerrik asko Izaskun, eta ze gustora joango garen hondartzara.